Kaixo, Tolosara etorri gara gaur. Nire atzean ikusten duzuen eraikina, Topik da. Tolosako nazioarteko txotxongilo zentroa. Ezagutu nahi duzua? Torri ba gurekin. Moztu! Ederto, erreportajearen hasiera grabatuta. Orain barrura sartuko gara? Zentroko arduradunari deituko diot. Kaixo, egunon. Olaia naiz, kameraria. Museoaren erreportajea grabatzera etorri gara. Nola? Ordu erdi barru? Ados, gero arte ba. Zer esan dizu? Bilera batean dagoela. Ordu erdi barru etortzeko esan dit. Tira, zer egingo dugu bitartean? Adibidez... Pintxo bat jan? Bat edo bi. Guazen? Hau da, txotxongilo festa. Bai. Niri umetan beldurra ematen zidaten. Benetan? Sekulako beldurra. Egia esan hauek politagoak dira. Nire ilobari asko gustatzen zaizkio. Oi, zerperita, zure ilobatxoa Anartz du izena, ezta? Bai, Anartz txikia. Zenbat urte ditu? Uztailean 5 urte beteko ditu. Aizu, zergaitik ez diozu bideo bat grabatzen? Oso ona, izugarri gustatuko zaio. Ea, jarri hor, txotxongiloen parean. Horrela ondo? Bai. Prest? 3, 2, 1... Kaixo Anartz! Begira non dagoen osaba. Tolosako txotxongiloen museora etorri gara. Hurrengoan, elkarrekin egingo dugu bisita. Ados? Muxu handi bat, Maitea. Zoragarria! Ze ondo, pila bat gustatuko zaio. Osabak 5 pustarri irabazi ditu gaur, eh? Bai, horixe. Tira, martxak egingo dugu? Peio, Zer? zure ilobaren bideoa grabatu dugu, baina erreportajea ez. Ai, ama! Burua galtzen duzuan hartzekin, eh? Arrazi duzu. Tira, lanean hasiko gara.